Kaixo guztioi. Bide honetan Digicomp Edu irakasleen gaitasun digitaletarako Marko Europararen 3. arloa ikusiko dugu. Irakaskuntza eta ikaskuntza. Vale, irakaskuntza eta ikaskuntza arlo honek ikaste irakaste prozesuetan teknologia nola den lagungarri ikusten lagunduko digu. Horretarako 4 gaitasun ikusiko ditugu. Irakaskuntza non, gaitasun honen helburua irakaskuntza prozesuan, gailu edo gadget, eta baliabide digitalak aplikatzea den helburu. Baita, teknologi digitalak eredu metodologikoa indartzeko erabiltzea. Eta, edukiak, ekarpenak eta elkarrekintzak ingurune digital batetan egituratzea. Horretarako, ikaskuntza plataformak izan aldira adibideak. Moodle edo Classroom edo... Bigarren gaitasuna, orientazioa da. Eta bueno, hor argi eduki dugu ez garela irakasle soilak, bideratzaileak eta kudeatzaileak bai. Eta adibiderik egokiena horretarako izango izan, feedbackak eman behar ditugula. Eta horretarako, aldu zeuki feedback asinkronoak, Moodle galdetegietan ja aurretik prestatuta edo edo feedback sinkronoak, bideokonferentzi bitartez emon aldu guzenak, teknologi digitalak erabilita. Gero, 3. gaitasuna, elkarlanean ikastea da. Eta bueno, teknologi digitalak erabiliz, hori sustatu behar dugu. Ja aurretik komentatu duguna beste bideoetan, G Suite, Nextcloud, Office 365, hor erreminta asko dagoz, elkarlanean sustatzeko. Horretatik kanpo, beste batzuk badagoz horretarako. Eta bukatzeko, 4. gaitasuna, ikaskuntza autorregulatua izango zen. Eta gaitasun honen helburua da teknologi digitalak erabilitza ikasleei ikaskuntza autorregulatu bat eskaintzea. Horretarako eduki genke bideo tutoriala prestatuta eta jarduera asinkrono batzuk edota errefortzurako ariketak eta ja prestatuta. Bueno, bideo honetan 3. arlo hau irakaskuntza eta ikaskuntza azaldu dugu eta lankidek prestatu da bezen beste bideoetan, beste arloak ikusi aldo zuez Digicomp Edu barrokuak. Beste barik, eskerrik asko eta agur.